Esto se ha pagado en 11.000 de euros cada uno. Pero la familia al trabajo mío, o sea, yo tenía la suerte de la zein alboko etxetakuk eta oso oso posigaz gauzak aurrean duzulako, baina ikusten du, diru ez tala jaten da, diru jaten ez da bitxartin, hau ez tala maitxuko eta lusatu dela eta segitzen du, zazpigarren hilea betez, hemen zain. Ja. Aurrera behir eskatzen duen ara, mendixan obran epik emotiaz gain, ze hori txurian ez gazter baten epokosko, jakitxi benetan etxetan duzartuko zen etxikon polute, danuk.